Funtzio logaritmikoa daukagunean deribatzeko komenigarria da lehenengo logaritmoen propietateak aplikatzea. Ze logaritmoen propietateak aplikatzen ditugunean, lortzen dugu funtzioa simplifikatzea. Eta orduan gero errezagoa da deribatzeko. Orduan begira, egingo dugun lehenengo gauza, propietateak aplikatuz, izango da logaritmo hau bihurtuko dugu bi logaritmoen arteko kenketa bezala. Argumentuan zatiketa bat daukagunean, egin dezakeguna da goikoaren logaritmoa ken bekoaren logaritmoa. Orduan, geratuko zaigu log bat ken log erro e ber x. Bueno, baten logaritmoa da 0, bai? Eta bigarren parte honetan, egingo duguna orain izango da erro hau jarriko dugu berreketa moduan. Orduan, geratuko zaigu minus log e ber x ber bat zati bi. Bueno, maila desberdinetako berretzaileak euren artean biderkatu egiten dira. Orduan, hau geratuko zaigu minus log e ber x zati bi. Vale. Eta orain, logaritmo baten argumentuan berreketa bat daukagunean, badakigu berretzailea pasatu dezakegula aurrera biderkatzen. Orduan, egingo duguna izango da hori, bale? Biderkatzen pasatuko dugu x zati bi aurrera. Orduan, minus x zati bi bider log e. Bai? Bueno, orduan, orain egingo dudana izango da x hau pasatuko dut hona atzera. Osea, bi parametro bat da. Log e ere bai, beste parametro bat da, kalkulagailuarekin kalkulatu dezakeguna. Orduan, hemen aldagai bakarra da x. Pasatuko dut hona atzera, dana biderkatzen dagoenez, ez dago arazorik. Geratuko zaigu minus log e zati bi bider x. Orduan, nik orain, funtzioa horrela dago, bai? Eta deribatzera baldin banoa, argi eta garbi, honen deribatua izango da, momentu bat, minus log e zati bi. Hau izango litzateke funtzio honen deribatua, bai? Hau horrela utzi dezakegu edo gehiago garatu dezakegu. Nik jarraituko dut garatzen, baina badinotzu eta horrela utzi dezakezuela, Orduan, hau zelan garatuko neban ni? Hemen aplikatuko neban beste propietate bat, oinarri aldaketaren propietatea. Zertarako, logaritmo hamartarra izan beharrean, logaritmo nepertarra izateko. Orduan, lortuko neban, zati bi hori hor geratzen da, eta minusa ere hor geratzen da, baina logaritmoaren oinarri aldatzerakoan izango neban ln e zati ln hamar. Orduan, badakizue, zenbakitzaile batean izendatzaile bat badugu, hau pasatu daitekela bera biderkatzen. Orduan, geratuko zaigu, bi bider ln hamar parkatu izendatzailean. Eta goian izango genduan minus ln e. Baina LNE badakizue dela bat. Orduan, izango litzateke minus bat. Beraz, horrela ere, emaitza horrela ere eman daiteke, bai? Horrela edo horrela, biak ondo daude.